Guztiak martxa pixka bat izaten dugun asteburuetan, ze kanpaina, badakizue, dagoeneko abian da, eta zer esango genuke laburbilduz, aspergarrieta, akaso? Kaixo, ongi etorri, miren Maider ekine. Maider, zurekin hasteko, aspergarria ez da? Bai, parra ite dugu, baino pena ere ematen du hola ibili berri izatea bi aste azkazu proiektu politikoak aurkezteko herrietan eta gure kasuan bai Nafarroko gobernua eta baita ere diputazioetako gobernua proposatzeko eta gai beraren bueltan aritzea lehenago Arantzadiko web orriak zirela eta orain EH Bilduren zerrendetan etako kide doaren ingurukoak izateagatik leporatuta edo espetxean egondako eta paitutako jendea zerrendetan dagoelako sortu da iskanbila hone guztiak ez daukaetenik eta ez daukaetenik ze odol delituetaz odol delituak egotzi izan zaizkien 7 pertsona horiek naiz eta esan duten hautatuak ere ez dutela zinegotziak eta hartuko edo onartuko ni seguru nago eztabaidak bere horretan segituko dula. Ni hemen bai batekin eta bai bestearekin eta gaur goizean lagun batzuekin hizketan ari nintzen eta niretzako argi dago berriz ere hau dela bake prozesu auditatu bat, publiko bat, egituratu bat ez egin izanaren ondorioa. Hau da, Kolonbian FARC-ek de facto baditu bere eserlekuak kongresuan eta sigla berdinekin jarraitzen du jarduera erabat politikoa bakarrik gauzatzen, naiz eta siglen esanahia aldatu duten. Nikaraguan sandinistak badaude. El Salvadorreko Fronte Nazionala, Askapen Fronte Nazionala oraindik ere politikan ari da esango dugu egoera ustez demokratikoago batean gauza bera, Sinn Féinekin gauza bera, hainbat herrialdetako garai batean insurgentzia izandako taldeekin, ez? Hori onartzen da, nazioartean onartzen da, nazioarteko akordioen ondorioz daude nolabait bizitza politiko demokratikoago batean parte hartzen. Eta Euskal Herrian oraindik gabiltza 1978ko delituak arrastaka. Zer esanik ez, beste aldeek edukiko dute ere zer esana beraien filetan badituztelako gatazkarekin zer ikusia duten delituak egindako hainbat pertsona eta hainbat erantzukizun. Edo nola ere, nik ulertzen dut, beste lagun batek esaten zian, EH Bildu jandu marko hegemonikoa ez bere egin du eta horregatik orain ateratzen dira 7 hauek esaten nolabait desmarkatzen direla hauteskunde hauetaz, EH Bildu jandu markoa, baina uste dut ere testu inguru honetan ez zaiola besterik gelditzen ez. Erantzun bat ematea eta esatea guk bizikidetzaren aldeko apustu argia egiten dugu eta horregatik ulertzen dut hartutako erabakia. Orain, horrek etengo du eztabaida eta horrek abiaraziko luke benetan kanpaina iruditzen zaitez ikusten ari gara sare sozialetan eta baita hainbat politikarien adierazpenetan ere ikusten nola egin dezuen, ikusten nola azkenean atzera bota dezuen, orduan hasieratik zenekiten moralki etzela ona, naiz eta legala izan, hau etzen inoiz gertatu behar, etzen inoiz gertatu behar, orain dela hainbat eta hainbat urtetatik abiatutako indarkeria ziklo bat, ez? Eta hainbat urteari naiz gerra zibilera ere jotzen, beraz, hori etzen gertatu behar, eta horren hautsak dira Oraingo hauek. Kontua da, esaten ari gara eta orain dela oraindikan kanpaina abiatzeke zegonean, esan genuen ez da, hainbat inkesten ondorioz eta ateratzen zirela zeintzuk zian jendearen ardurak, zeintzuk zian jendearen preokupazioak, besteak beste osasun publikoa, hezkuntza, gure xoxak, erretreta leno hitz egiten nuna ere. Hainbat gauza ez da, eta dena zentratzen ari gara. Esan duzu, Maider, gure herrietako nondik norazkoa ari gara jartzen jokoan eta baita Aldundikoa, baita Nafar gobernuarena, badira gauza asko jokoan. Ez da zertaz hitz egiten ari, ez da existitzen ezer. Nik uste dut behar bada hautagaiak bai egiten dutela horretan alegina, baina alderdien buruak eta erabat jokatzen dute haien interesen arabera. Penagarria da, oraindik ere,
kondenatuak izan edo ez izan, bere kondena bete eta bere eskubide zibil guztiak indarrean dituzten personen gainean horrelako zama bat jartzea, baina gaur berez hitz egin behar genungo hauteskundeen erotikari buruz. Eta nik esan eta ez, erotika bat ere lizunkeria da hemen dagoena, ez? Oso hauteskunde kanpaina pornoa gertatzen ari da, ez? Azkenean zikinenera jotzen ari dira bestei espazioa kendu nahi horretan, ez? Eta hitz egin beharrean, lasarte batean 800 eurotik berako alokairuko etxerik topatzea ezinezkoa dena horretaz hitz egin beharrean, hitz egiten dugu, halako zerrendan, halako dijoala, hori moralki onargarria den edo ez, eske hau ez da eliza. Hemen badago araudi bat, badago legedi bat, eta legedi horren baitan pertsona hauek eskubide guztiak indarrean dituzte, beraz, edozein zerrendatan joateko moduan daude. Eta hori ezin da eztabaidan jarri. Gero pertsona hauek erabaki dutela ez bazka emateagatikan zikinkeri horri bidetikan atera, trabatik atera eta bazter batea egitea, ulergarria egingo da, mingarria egingo da, hori bakoitzak ikusiko du bere sensibilidadearen baitan. Baina eskubide guztiak dituztela eta hor edozein bestelako edozein zerretan joan daitekela beak esan duen bezala, Sinn Féin agintean dago Irlandan. Orduan, zertan ari gera, ez? Balio duena Sudafrikako lehendakaria espetxetik pasa izana, Pepe Mujika orain aldaretara igotzeko prest dauden, hori ez altzen espetxean egon gerrilero izateagatik. Hemen ze gertatzen da, esaten zen garai batean, aukeratu egin behar da, bombak ala botoak, aukera egina dago, basa dira 10 urte, zergatik jotzen dugu atzerako irakurketara, guazen hitz egitera, eragile bakoitzak herri honentzako duen proiektuari buruz. Horregatik esaten dut, nik erotika ez diot inondik ikusten, gustatuko litzaidake hitz egitea, ia hautagaiak emakumeak izateak aldaketarik ekarriko duen, ez baldin badu hautagai horrek jarrera feminista bat eramango, horreri buruz hitz egitea gustatuko litzaidake, eta ez behin eta berriz honi buruz. Eta horrekin lotuta, esan dugunetik abiatuta eta Irati Urdailetak berrian egin duen gogoeta baten ideia batzuk ere hartuta okurritze zait, beste behin naiz eta kanpaina feminizatuena izan, nola gatazka bat eta nagusia eta maiuskuletakoa euskal gatazka den eta horren protagonistak nola ez gizonak izan behar dian, berriz ere bihurtzen ari zaigula kanpaina bat ez hautagaiena, ez emakumena, baizik eta alderdietako aparatuetako gizonena. Eta horren adibide da, Inigo Urkullu bera ere gaiari buruz iritzia ematera ateratzea, Otegi presazko prentsaurreko bat deitzea, eta bar luze bat. Titular asko entzuten dizkiegu gaur gure solaskidei, besteak beste, Naroak aipatu dizuen bezalaxe, bietan edo aspergarrietan jarrai, edota aspergarria den kanpaina bat, porno gogorra edo lizunkeriaz betetakoa aipatu direnek baita ere. Baina izue, abstentzionistek ere zer nolako jarrera hartuko ote dute zeia dagoen saltsa honetan. Akaso bat baina gehiago etxean geratzeko asmoa bat zuen, orain akaso iritziare zertxo bait aldatuko du. Baina ingurumari honetan iruditzen zait garrantzitsua dela, besteak beste, udal eta foru hauteskundeetan gaudela. Baina Madrilen esate baterako lenguan entzun nuen halako plato interesgarri batean Mandela atera zen, Otegirekin alderatu zuten, ea zergatik historian zehar, hainbat gatazken ondoren, gero gobernantza aroetan, zergatik oztopoa jarri, baita gaur egun ere. Bai, konparatuko didazu beltz horien borroka separatisten borrokarekin, ez da? Mandelak bai, baina Otegik ez. Tira, edo nola ere, Maiderrek ondotxo aipatzen zuen, aparatuetako gizonak entzuten ditugu egunotan, baina hautagaiek zer diote. Eta deigarri iruditu zait, daste honetan, Neko Goiak garari eskainetako elkarrezketan nola aipatu duen, Donostian alojamendu arazo bat zegoela, eta honekin bueltatzen naiz, kanpaina hasierako nahi eta behar horietara, ezta? Osasun zerbitzuak, etxebizitza, eta Donostiarako alkate denak eta hautagai denak esaten du alojamendu arazoa zegoen, eta horri irtenbidea eman diogu, uste dut Naroa, Jenny López lankideak, kazetaritza lan interesgarria egin duela, hain zuzen ere, honekin lotuta, baina hori
Gerosiago, ez da? Gerosiago izango dugu, eta bai, bere ikerketa hori kontatuko digu. Baina, gauza asko ditulako esateko, baina pixka bat amaitzeko honen inguruan, eta tristia bada ere, esan dugu gauza gutxi komentatzeko, hori baita gaurko gure albiste nagusia, gogoa izango genukelako, ekinek ongi esan duen bezala inbeste titular jartzeko, baina titular gutxi daude, hala ere oso zaleak gara galdera trampa horietakoa titulartxo bat emaiazue. Emaiazue titulartxo bat, Maider hasi. Nik esango dut, ezagit, burrunba jokaleku plaza interesgarriak badaudela, eta azken inkestek diotela ez bakarrik Nafarroan, baizik eta Gipuzkoan eta Gasteizen ere bai. Nik behar bada, gustatuko litzaidake 4 urte atzera egin eta tartean pandemia bat pasa dugula ahaztu zaigula, eta pandemia horretan oso argi gelditu zirela gizarte batentzat, herri batentzat zeintzuk ziren lehentasunak. Zenbateraino zen garrantzitsua zaintza, auzokidetasuna, eta ze urruti gelditu diren gaia horiek hauteskundeak iritsi direnean. Ze gutxi hitz egiten den zaintza zeinek egiten du, nola antolatuko geran herrietan, eta zergatikan korapilatzen geran. Hamsterra bezala, bueltaka. Ba hoxe, titular horiek, titularrezaren eskari horretan. Beraz, ikusiko dugu, urrongo egunetan, oraindik luze eta zabal, iruditzen zait Maiderrek dioen bezala, naiz eta pausu batzuk eman, atzera pausuk, erdi pausuk, ez dakize pausu egongo diran, baina iruditzen zait zaku berdinen sartuta ibiliko direla urrungo egunetan ere. Eta gu ditugu nadia, hauteskunde batzuk, mardulak, gai emango dutenak, eta titular mordoa emango dizkiguna. Ikusi egin beharko. Nola dagoen kanpaina, Ekil, ekarri gauzak. Ezin izan diot tentazioari utzi eta izue kanpainari bisigarri pixka bat emateko bazen, ze Spider-Man pantalla handira eta euskaraz oraingoan ere, zaizue, euskarazko legeen faltan zinemaren euskarazko legea edo zinemaren legea Euskal Herrirako ezagin nola dirazi. Firma botatzeko aukera dukazu, pantailak euskaraz.eusen patata jatari utzi mesedez naroa. Eta bai, euskararen alde, eta kanpainan zetakeko nola zen mutil kankailu hau Pello Reparaz lehendakaritzarako akaso? Ba, aizue, ez dakite ezagutzen duzuen, baina Podemos alduguk badu Eusko Legebiltzarrean, Euskal Parlamentu goren horretan arduradun bat eta txioa ezabatu badu ere, ene bada zenolako mezua, senpereko urak gora zetozen egun berean, ez kontzertatuak, ikastolei segituen etorriko zaizkie diru laguntzak uholde txiki bat arteko, ene bada nola esan leike hau hauteskunde kanpainan bete-betean, deskonfiantza ez dizu eragiten zuei? Eta bai, herri urratsen kanpaina ez dakigu, baina euskararen aldeko aldarria eta bozkak euskara herria jaia eta borroka, bueno, ez dakigu. Hauteskunde kanpaina heldu da. Eta... ¡Quillo! Una campaña que arranca con la irrupción de... Afrika, abizena ere aldatu beharko diogu, ze Nevada nola dagoen kanpaina, jaun Andreok. Porque también en política hay abejas y avispas. Zein ote da, zein hemen dago koska izue. Mujeres al poder. Aizuek gauza hauek ikusita, ez zarete, tekit beldurtzen, naroak patata jatari utziko diozu mesedez? Pero los navarros se quitan las herraduras para bajar a la playa, ¿o qué?
Hau izan zen Arnaldo Otegi botatako txistean Nafarrei buruz, Iruñean, hiri buruz agian, hauteskunde kanpainaren hasiera gau miragarri hortan teleberrian zuzenean. Hene bada, ze gehiago daukagu. Mucho carisma que se piense uno que tiene, se vale por sí solo. Hemen garbi dagoena da. Kanpaina aspaldikoa eta eskuin muturretik, baina ez du erdialdera gerturatzen, batzutan ezkerrera helduz ere, Euskaldunen eta ikurrinaren aurka ze fobia diguten. Eskerrak Martin Zabaletari, garai hartan ez zioten hainbeste egur eman zebe, estela begira gertatu den triatloi txapelketan. Eta bai, doinu hauek segidan dituzue, ez da Jose Mujika, Josetxo da. Campeón del mundo, representando a España, Jose Mujika! Eta bai, arazo txiki bat dute, Ibizan, nolalik ikurrina bat ziur Sestaoko futbol taldeko ikurra aterata ez zuela arazorik izango. ¡Apa, Josetxo! Josetxo eta ikurrinari teinka kete teinka. Baina domina jasota izue badakizue bertako alkateak, hiri horretako arduradun instituzional gorenak ez ziola eskua eman ere. ¡Apa, Josetxo! Eta gauzak honela, ikurrina munduko triatloi txapeldunak ateratzea onartezina, baina izue lasai, futbol zelaietako larreetara salto egin bezate eskuin muturreko zaletuek Kataluñarrak lepotik heldu nahi dituztela, oso gauza normala da. Lo que no queríamos ver, y es que los ultras adquirieran un protagonismo que no deben tener nunca, ha terminado por pasar. Patatak bukatu ditu naroak aprobetxatuko dugu. Aizue, Oiana Azkorre behibeitean, nik behintzat teleberrian ez nuen askorik ikusi, akaso veteranuetan aurrena iritsi zelako edo ikurren bat, ikurrinaz gainera Euskal Herrian ikurrina onartu bai, baina biorondiko aurkakorik ez, mesedez. Eta garaikurra ere bai! Ba, holaxe, eta zegama izkorrita hitz egin dizugun bezalaxe, nola ez aipatu, Eibartarrak lehenengo mailara eskerrak, ez dela ez gorritxoena bakarrik lorpen epikoa, izan ere Eibar aldean emakumezkoek ere sekulako egin dute. Baina sekulakoa egingo dutena Irungo alardean izango da, izan ere aurrenekoz gizonezko bat aterako da kantinera. Hau, ziur naiz, askorako kontua izango dela, eta espero dugu, eta hau mehatxu zuzena da, erabaki hau errespetuz hartzea, zebestela, parez pare izango baituzue asko eta asko. Hango goratzen naiz, arrebari lapurtzen niola abanikoa, eta jartzen nintzen horrela pasarela egiten, zeren ematen zidaten danborra eta txiribitoa, baina nahiago nuen abanikoa. Ba, alaxe, eta ala bazan eta ez bazan, badakizue hainbat kontu ditugula ikurrinak eta eskuin muturra tartean eta badatozela 8 edota mamu handiak, eta noski baietz, han maite dugun kanpaina, hauteskundeak, herriko plazan.